Telegram bidez edatutako irudiak dira horiek, poliziak Nanterren gazte bat akabatu osteko istiluetan atxilotutakoak baitaude Fresnesko espetxean. Krisi egoeran murgildu da Errepublika. Frantziako Errepublikan krisi maila deitu du beraz Macronek eta Espainiako erreinuan berriz Zapatero, Irene Monteroren alde. Sin embargo, el derecho, como la política, ha de ser ante todo el canal para las reformas y los cambios. Eta Iglesias Zapateroren alde. Pero es sobre todo una lección sobre lo que significa la ética, el valor y la lealtad en los momentos difíciles. Eta Feijóok berriz Valentziaga aipatu du. Accionista de la violencia machista y está en contra de la educación sexual en las escuelas. Y está como presidenta del Parlamento Valenciano. ¿Qué opina usted de esto? ¿De valenciano o de Baleares? Edonola ere gatozen Euskal Herrira, Irungo alkateak Santano jaunak 24 ordu baina gutxiago dituelako, orain arte ez bezala, Irungo alardean parte hartzen duten emakumei harrera egiteko aurreneko. Gizonak gizon, gizonezkoen turra edonola ere Euskal Herrira iristear da, eta guztia prest, denak urduri, errepideak moztuta, zenolako burua ustea, baina ikurriñak mundu zabalera. Là où il y a du cyclisme, il y a un drapeau basque. Heldu da egun handia, San Martzial eguna, Irunen eta beste urte batez, aukera du oraingo honetan ere, Santano alkateak, orain arte egin ez duen bezalaxe, emakumei harrera egiteko udaletxean, hiritar guztien etxea den horretan. Hala baina, badirudi entzungor egiten segituko duela Alderdi Sozialistako alkate Santano jaunak. Gauzak honela, alardea, beste behin ere, albiste izango dugu.
aipatu dizuegu 24 orduko tartea baina gutxiago duela Irungo alkateak, urrats hori emateko emakundek berak eskatutako urratsa. Berdintasun planean ez dute sartu nahi izan, baina aizue, alardean parte hartzeko aukera ukatzea ere, alkateak berak ene bada, oraindik ere 2023an nola gauden izan ere, alarde parekideak berak aitortu du, ez dutela erantzunik jaso, eta kexu agertu dira, alkaterentzako ez direlako existitzen, enbarazu egiten duen zerbait dela, eta ez dela sekula erantzun ere egiten. Gogora ekarri nahi dugu, arro ez dela Pride, arrotasuna ez dago salgai. Albina Stardust, Euskal Nafar Drag Queenaren hitzak ziren horiek, atzo, ekainaren 28 aldarrikapen eta borroka eguna dela gogora ekarri zuen, Iruñeko Gaztelu plazan izan ere pantailan ikus dezakezuen bezalaxe, El Correo bezalako edabideetan, bestelako mezuak irakurri ahal izan ditugu azken orduotan, besteak beste, ekainaren 28 ospakizunerako eguna dela, eta aldiz erantzuna ez dela Pride eguna, ez dela salmentarako eguna, baizik eta borrokarako eta aldarrikapenerako eguna. Improvisatzailea gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zeukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta bai, baina gero hemen egin dugu par baten zegu, eta listo, Talentua hor dago, karito. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travestizer bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon, egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues es lo que, hori da egiten duguna. Berzer itzutzen, travestiak edonon egon bar gara, eta identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela, ez dakinon, ez izkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugu lekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko? Holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez eta favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu. Baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño. Eta izan aske beti! Gora Euskal travestiak! Gora! Se queda de contar,
présent. Où que ce soit, dans les ascensions mythiques, comme dans les courses de village, là où il y a du cyclisme, il y a un drapeau basque. Euskal Herria tokia proposa da Frantziako turrari ekiteko, halaxe uste dute turraren sustatzaileek eta euskal hedabideetan gainera gaur hainbat elkarrizketa eta adierazpen irakurri ahal izan ditugu. Besteak beste, Euskal Herriaren izaera eta indarra begibistakoak direlako, hautatu dutelako Euskal Metropolia. Aizue, zenbat lore Euskal Herrian turra datorrela eta... Si vous aimez le cyclisme, voici le paradis. Et un public de passionnés. Toujours présent. Où que ce soit, dans les ascensions mythiques, comme dans les courses de village, là où il y a du cyclisme, il y a un drapeau basque. Welcome to the Basque Country. Welcome to the Bike Country. Bike countrya baina askoz ere gehiago garelako hain zuzen ere, gure esku dago ekimenak hainbat hitzordu antolatu ditu. Ikurriñak han eta hemen ikusarazi nahi dituztelako, hainbat eragile eta baita erakunde publikoek ere, izugarrizko erakusleioa eta iragarkiare izango delako Frantziako turra. Baina, aizue, txosten edo dosier propio ere sortu du gure esku dagok, zertarako badakizue, milaka kazetari izango ditugula, azken orduotan, azken ukituak dituen Frantziako turronek Euskal Herrian. Dosierraren helburua da, kazetariei aurreratzea modu oso bisualean, zer aurkituko duten errepidean hurrengo egunetan. Zergatik egongo diren hainbeste zale bide bazterrean Ikurriña eskuan. Lehenik, Euskal Herriaren inguruko zertzelada orokorrak irakurri ahal izango dituzte. Geografia, ekonomia, historia... eta ondoren hainbat puntu landu ditugu. Hala nola Euskal Herriak txirrindularitzarekiko duen zaletasuna. Beraz, Euskal Herriaren zertzelada nagusiak eta Euskal Herria existitzen dela, hori adierazi nahi du txosten honek eta kazetari guztiei helaraziko dio gainera gure esku dago ekimenak. Ez da hori baina gure esku dago egindako deialdi bakarra, kazetariak informazioarekin hornitzeaz gainera, hitzordu berezia egin duelako, besteak beste astelenean muga zeharkatuko duen une horretan, Hego eta Ipar Euskal Herriak batzen dituen Santiago zubi horretan egin baitu hitzordua gure esku dagok eta gu han bertan izango gara, hori arratsaldeko 4 buelta horretan izango da gainera. Eta horrekin lotuta, gure esku dagoren ekimenekin bat eginez eta ikurriak hartu eta ikurriñak eskuan hartzeko deiginaz, hainbat txirrindulari, azkena, Jon Izagirre. Opa, kaixo danoi. Animatzen zaitue danoi, aurtengo turren, kamino bazterrea gerturatzea, zuen Ikurriñak eskun, eta zuen animo hori kaberre bultzadatxo hori ematen diguen. Bale? Venga, ondo izan, aio! Terratularnizak zerreten horiek, zezo bizikletarik ez da? Edo zerratea Euskal Herria bizi. Bizi esan du. Eta iragarkien atalean aizue memoria historikorako ariketa egingo dugu gaur, 20 urte pasatxo badirelako, egunkariaren sorreraz geroztik, eta aizue, iragarkiak gogoratzea gauza interesgarri izaten da, ezta? Zio Skazana. Ma tutto detto. Everything's been said. Todo está dicho. Baina guk esateko asko daukagu. Euskaldunok behar duguna. Egunkaria. Badakizue saltoki handietako langilenia gehiengo emakumezkoak izan ohi garela, eta lan baldintzak horren baitan. Generoak baduelako bere soldata propioa, eta baldintzak salatzeko ikusten duzue berradinako baldintzarik eta soldatarik ezean, hobe arropa zuzenean eskaini, edota erregalatu, noski baietz. Halaxe egin dute, Iruñeako La Morea merkatal gune handiko H&M
denda edo saltoki handiko langileek, Gaztelu plazan laster txupinazoa ospatuko den plaza horretan bertan. Hemen daude H&Mko Moreako langileak greban daramate 200 egun bere lan baldintzak hobetzeko objektuarekin. Kontutan izan behar dugu 2009tik beraie daukate soldata izoztuta eta eskatzen ari garena da KPI-aren galeraren errekuperazio hori bermatzea. 125 daukate galeratuta jadanik eta eskatzen ari gara soldata dignoak eta lan baldintzak eta egutegiak eta deskantsu erreala izateko eta horietatik. Indarrez ondo dabiltzate, kontutan izan behar dugu gainera langile hauek irabazi zutela aurreko erearen kaleratzen kontrako grebarekin eta denda honetan eta Euskal Herriko beste dendetan ez dira kaleratzerik egin, eta badakite mantendu behar dugula greba eta indarra mantendu behar dugula eta ekintzak egiten dena ikusteko. Populazioari Euskal Herria ez da salgai eta amalurra zain dezagun. Egoera da, hau ezinbertzia da. Entxeatu gira herrikoetxeak antolatu bilkura batzuetan parte hartuz saltzare eta erostunekin mintzatzeat eta gibelekin eraztea prezio hortan erostea. Ez dugu ardietxi, beraz gero zer da aterabidea da borroka. Ez da betzea aterabiderik, beraz egun hemen gira okupazio bat hasi dugu, badugu agonako esperientzia, fruituak ekarri zituen eta pentsatzen dugu, espero dugu, honek ere fruituak ekarriko dituela. Departement Laborantza Gamara ELB, FNSOA, Luxemdia, Safer, Scott, ici le suite ont participé. Afrikatik kanpunat zatozin eginik bide luzean. Ezin jasanazuk eten nunbait herriko ezin. Ikusten zuten zubila eta galdetzen ziaten, eta muga nun dago? Eta non dago muga? Hori bai galdera ona. Mugaz askotan hitz egin izan dugu euskaldunok, baina akaso ez gure estretxo propioa dugula. Azken urteetan ilotz hainbat atera dituztelako Bidasoako uretatik, azal iluna eta paperik gabekoa. Zorigaiztoko historia eta kapitulu zein bizipen hauek nolabait bildu nahi izan dituzte Mondragon Unibertsitateko ikasleek eta mugari buruzko dokumentala. Alde batetik, zein bestetik jasotakoa gainera. Bonjour monsieur, il y a des bénévoles, ils sont tous les jours à la mairie, ils sont là de 10h à midi, vous devez aller tout droit et vous allez les rencontrer. Pues al final la plaza es el sitio donde se da la información para poder seguir su paso hacia Francia a otro estado, es decir, pasar este paso, que es información libre, que está en internet, que se lo daríamos a cualquier persona que nos preguntase cómo llego a Bayona, ¿no? Entonces al final son autobuses, trenes que cualquier persona utilizaría. Aparte de eso también se responde a todas sus dudas, ¿no? Porque al final vienen con muchas dudas, con muchas preguntas, y si me pasa esto, y si hago esto y lo otro. Entonces, pues resolver sus dudas en un espacio seguro para ellos, de mañana, que haya luz y que se les dé la atención necesaria y el tiempo necesario, pues bueno, al final el paso se hace más ameno. Ok monsieur, du coup, pour aller à la Croix-Rouge, vous devez aller tout droit et vous suivez les pas qu'il y a dessinés sur le sol. El servicio que dan ahí es servicio básico, que sería pues eso, kit de higiene, alimentación, ducha,
cama para dormir. Mugan bestaldera pasatzeko ez daude bide asko. Lau zubi daude, izan daitezke topo edo trenarenak, Oinezko zubizarra, Santiago zubila eta Behobiko zubila. Eta gero autopistakoa nahi baduzu, 5 zubi dire, ordan aukera gehiago ez dago. Espaldin baduzu batetik lortzen, askotan bide beretik pasatzen dire. Segia da hemen ere mugan, polizia orain ez dago konstante, egon da, konstante, baina honen pixka kendu dire, beste biderik ez dago. Bizipenak soilik ezartzmeat adierazten dizkigu dokumental honek, besteak beste, estatu batek zein besteak ezartzen dituen delituen tipologiak. Azken batean, paperik gabe ibiltze horrek arriskuak hainbat ekartzen dituelako, baita penalak ere. Edo nola ere, bizipen gordinak dira, bizipen zailak eta geure muturren aurretik igarotzen direnak guztiak. Si te toca la policía, por ejemplo, un poquito majo, no sé si no hay policías majo aquí, pero si te toca la policía igual, cuando te ponen la orden de exposición suelen poner un número de abogado oficio y el nombre. Eso es más fácil, pero si no te ponen nada, el chico que acaba de llegar no sabe cómo encontrar, como si ni le han puesto un abogado oficio ni nada, entonces se suele perder y complicarse más la situación. Laugarren urtez Euskara Abentura abian da, enbidia pixka bat ere ematen dute, gaztetasunagatik bakarrik, baizik eta plana ere ezin hobea delako Euskal Herriko parajeak ezagutzeko aukera eta parada izatea. Askorentzat ez dagoelako eskura, aizue? Euskara Abentura Mauletik abiatuko den egun berean, hasiko baita Euskal Herria zuzenean festivala, ezagutzen ez baduzu, badakizue Ipar Euskal Herrian, Euskal Herri mailako hitzordu garrantzitsuena, eta bai, izenak halaxe dio, zuzeneko baina musika bakarrik ez, askoz ere gehiago izango duzue, Irisarren ez izan zalantzarik. Euskal Herria baina zuzenan bizirik izango da, uda parte guztian, badakizue kalean eguzkiaz, egunaz eta gauaz ere disfrutatzeko, gozatzeko datak datozela, aipatu ditugu egunotan San Ferminak, aipatu dugu Euskal Herria zuzenan, aipatu dugu nola ez Frantziako turrak ekarriko duen ospakizun erraldoia, baina izue, Arabako hiriburuan ere ohiko festa nagusiekin batera, badakizue badutela lorategi berezi bat,
eta La Farelinako egitarauarekin utziko zaituztegu gaurkoan. Badakizue, egunero izango gaituzuela nahieran, kolpez kolperen sare sozialetan, eta hemen iluntzero, eta zuek hor bestaldean izateagatik, eskerrik asko, beste behin ere gaun pasa. Itan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan, zu argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean, bihar izar senti nahi dut kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan, berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan, zu argitan. Beldur nire hauziek osorik janatzaten,